Baionatik segurara, dei kastelutik bien mara. Eskurik eskukutxaren baita errigara. Egina gina egiteke, baina ekin ez lor daiteke. Ira egoa eta iparra, ez dago ez azortzian. Aztu mapetako marra, han ez dago ez munarri, ez pasaporte beharra. Euskera da guk munduan, dugun lurralde bakarra. Bizkor, Azkona, M-edoa, Erullok bizkorrelea, Berbea. Berba zahar hori, berbarako zaren hori, belarri prez garai hori. Aurrez aurre bitantai, emon, jo, eta ozen, ozen esan, ozen izen, ozen izan. Arantza, elorri hori, gorantza. Bultzak abiak dabiltza, gurea da etorkizunaren giltza. Sar dadila kalabaza, biraka dabilen kutxa, euskara zientzut dea modukorik etxan.